Bilera giro honean, giro adeitsuan joan da, bi aldek esan dutenez, baina hori bai, ez da inolako hurbilketarik egon, ez bakegintzari dagokionean, ez da aurrekontuei buruz hitz egin denean ere ez. Lehendakariak Gorka Manirori eskatu dio lehenik eta behin, Legebiltzarreko bake ponentzian parte hartu dezala UPyDek, eta ezezko borobila hori izan da Gorka Maniroren erantzuna. Hori bai, lehendakariari berak eskatu diona da, plan sobiranistak alde batera utzi zala, eta bere indar guztiak krisi ekonomikotik ateratzeko jarditzala. Horiek ondorio nagusiak, baina izan da besterik ere bai, izan ere UPyDren bozka benetan garrantzitsua izan liteke aurrekontuak bozkatzerako orduan, beti ere Euzko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Popularrak Araban edota Bizkaian erakutsi duten gertutasun hori parlamentura ere zabalduko balitz, baina gaurkoz Gorka Manirok adierazi du oso zail ikusten duela EAJren aurrekontuak bozkatzea, bai ez esatea. Aurrerapenik ez da egon aurrekontuei buruz. Guk momentu hauetan ez dugu ezagutzen proiektua, oraindik ez dago proiektorik, eta ezagutzen dugunean zerbait gehiago esan ahal izango dugu.